30 urte, parrandatik hau beste Gernike bat posible dela uste duen jendien topaleku izan. Aldarrike eta aldarrikatzen jarraitzu gure dugu. Eta zelan ezin dugu gaur egun genozidio beldurgarri bat jasaten badien Palestinako erizea aipatu barik itxi. Zuegaz gauz! Palestina! Askatu! Argita garbi, Gernikeko txosnatatik, guan zein urdei bari, stop izaten dutzagu. Amaitzeko, 30 urte honetan ikesi dugulez, espazio kultural, euskaldun, azke, eta seguruek defendatzie baino ezakuko toketan. Gerniken, zorizonez, borondatezko bideratik sortutako leku ederrazko dekoguz. Auton, bereziki, aipamen berezize egin gure dautagu, 20 urte betetzera doan, Astra gune autogestionatu hori. Zorizonak Astra! 20 urte abeste Gernika Lumoko jaieka. Kalerik, kale, hauzorik, hauzo. 20 urte, herri, herri! 20 urte Gernika Lumo gure herriaren izena ezagutena zen Barcelonan, Hannoveren, Estocolmo, Irlandan,